Arrastion, azkenengo plenoaren berri kontatzera gatozkizue. Gauzak bardin jarraitzen dutela esan behar dugu. Adibide batzuk. Bat, kreditu aldaketa batzuk onartuak izan dira. Hauek adierazten dute alde batetik bapateko tasuna. Ez dute aurrekontuak presentatu eta onartu. Eta bi, aldatzen dute iritziz eta egun batetan ona dedikatzen diote eta beste bat horra. Bi, jaunta jabe jarraitzen dute udalan eta herrian. Adibidez, martxoak 8ko adierazpena egiteko talde feminista baten iritziarekin kontatu zuten, bestea alboratuz. Edo dokumentazioa eskatzen jarraitzen dugu, ez digute ematen eta batzutan eskuetan eduki arren ez digute eman nahi. 3. Gustatzen zaie gorputzik gabeko mozioak onartzea, hitz politak, baina gero gorputz barik. Adibidez, oraingo Ukraina, edo gogoratu duela 4 hilabete onartutakoa Pacto Vasco de la Emigración aurretik, eta azkenengo 4 hilabetetan ez dutela ezer egin horren inguruan. Hau da, bardin jarraitzen dugu, baina alane eta guztiz guk aurrera goaz. Eskerrik asko.